Bueno, arikala da nolabait hizkera informala eta lagun arteko hizkera lantzeko ikerketa aplikatu bat. Ikastoletan sortu dena, ikastolen elkartea, mintzola egitasmoa eta Mondragon Unibertsitatearen artean, eta nolabait hiru erakundeek helburu dute euskararen apaltze horren aurrean, nolabaiteko soluzio edo irtenbide soziolinguistiko sendo bat ematea. Beraz, gure erronka da kasu honetan, hezkuntza formalaren baitan, testuinguruak eraikitzea lagun arteko hizkera hori lantzeko eta erabiltzeko. Helburu hori lortzeko, argi genukan, bi esku hartze eremutan eragin behar genula, batetik gela barruan, irakasleen eskutik, eta bestetik ikastolan baita den aisia esparrutan hezitzaileen eskutik. Hortarako prestatu ditugu bi material, unitate didaktiko bat gela barruan lantzeko, eta programazio bat aisia esparruan hezitzaileen bitartez lantzeko. Bai batean eta bai bestean, saiatu garena da aldekotasunezko, kontrakotasunezko eta harridurazko esamoldeak lantzen modu induktibo batean, baina testuinguru ahalik eta ludikoenean. Saiatu garena da gelak testuinguru informalak bilakatzen, gozamena sentiarazten eta horren bitartez nolabait esamolde horiekiko erakargarritasuna sentitu eta ondorioz hauek erabili ditzaten. Ikerketa aplikatu bat denez, 0 puntu bat neurtu genuen, hor datu batzuk atera ziren, implementatu dugu material hau eta ondotik berriz ere neurketak egin ditugu, behaketen bidez, eta esan genezake bilakaera bat egon badagoela, positiboa dela eta pozio dela, ez? Datu asko jaso ditugu eta behaketa asko egin ditugu, baina igual aipagarrienak dira esamoldeen artean lehen erabiltzen zituzten horietatik 11%ak egin duela gora euskaraz, eta beraz 11%ak bera gaztelaniaz eta frantsesez. Eta beraz, eragin positiboa izan duela implementazioak, eta nolabait erabiltzen dituzten esamolde horietan ematen du tresnak orain gehiago direla euskaraz adierazkortasun hori lortzeko. Bestalde, honen implementazioak eragin du baita ere, edo behintzat hala ematen du, euskarazko elkarrizketetan. Hau da, nolabaiteko kontzientzia hartze bat badago hizkuntzaren inguruan, eta ematen du euskarazko elkarrizketak eurak ere gehitu egiten direla implementazio honen ostean. Orduan, 3 urteko ikerketa da, eta ikusi beharko dugu ea joera horiek mantentzen diren, edo diren argazki partzial bat. Eta ikastola hauekin elkarlanean, elkarreraginean 3 urtez arituko garela. Aurten LH4ko ikasleekin aritu gara, helduen urtean LH5koak izango direnak, eta hemendik 2 urte barru borobilduko dugu prozesua bera LH6 daudenean. Gure ikerketan gazteen hizketarako adierazkortasuna neurtu edo egin nahi genuen, ea bai erdarek, alegia frantsesak edo espainolak, nola eragiten duten gazte hauen euskerazko adierazkortasunean. Horretarako Donostiako eta Baionako ikasleak hartu ditugu aztertzeko, eta egin duguna izan da ikerketa bat mistoa edo informazio kuantitatiboa eta kualitatiboa, bietatik jaso dugu. Eta hor ikusi ditugunak izan dira, batetik galdetegien bitartez jaso dugun informazio horretan ikusi duguna da pixka bat beraien hizkuntza ze hizkuntza ohitura dauzkaten, eta Donostiatik Baionara desberdintasunak antzematen dira. Donostian eta bereziki unibertsitateari begira egin dugun ikerketa izan da. Beraz, ikusten duguna da Donostiako kampusan egin dugun ikerketan, etxean ere edo euskaraz hitz egiten dutenek unibertsitatean ere jarraitzen dute egiten. Baina etxean hainbeste egiten ez dutenentzako bada unibertsitatea euskaraz gehiago aritzeko gune bat. Eta gauza bera gertatzen da Baionan, bereziki hori da ikusi duguna. Behin hori esan da, hola testuinguru bezala, ikusi duguna da, unibertsitatean hasten direnean hor, hizkuntza ohitura horiek, bada unibertsitateko abagune bat hizkuntza ohitura horiek nolabait aldatzeko edo aproposa izan daitekena. Eta ikusi duguna da, egoera horretan zer gertatzen den gazte hauen artean. Ikusi dugun beste kontuetako bat izan da,
Gazteek haien hizkuntza ohiturei buruz galdetzen digunean, naturalizatuta dauzkatela hizkuntza ohituak. Behin da berez esaten dutela, haiei ateratzen zaiena egiten dutela edo naturala zaiena egiten dutela. Eta horrek ikusezin bihurtzen dituela egiturazko baldintzak. Besteak beste, gaztelania izatea norma gazteen sozializazio eremuetako askotan. Eta orduan ikusten duguna da, adierazkortasunari erreparatu nahi geniola, baina hori baino lehenagoko arazoak edo gatazkak baduela, besteak beste ezagutzarena. Gazteetako askok ezagutza formala badaukate ere, informalean euskaraz elkarrizketa bat izateko, ez dute erosotasunik sentitzen edo gaitasunik sentitzen. Are gehiago, adierazten dutena da, negoziazio horretan ze hizkuntzatan hitz egin erabakitzerakoan ezagutzaren arabera egiten dutela, alegia biek bataz beste erosotasun gehien duten hizkuntza aukeratzen dutela, baina ez da erabatola. Badaude, esan bezala, egiturazko beste arrazoi batzuk. Eta horrez gain ikusten duguna da baita ere, gazteentzat oso importantea dela gazte identitatea adieraztea hizketaren bidez, eta hori adierazteko tresna gehiago dauzkatela erdaretan euskaran baino. Beraz, lotzen dutela gehiago euskara, etxeko hizkuntzari, etxekoa izan ezkero, edo eskolakoari, eta kaleko hizkuntza gehiago dituztela erdarak. Eta hori dela, alde batetik praktiketan ikusten den gauza bat, baina baita ere ideologietan ikusten den gauza bat, eta konplexuak direla hizkuntzei buruz pentsatzen duten hori, nola uztartzen den haien praktikekin, nola eragiten duten praktikek diskurtsoetan, diskurtsoek praktiketan, eta pixka bat, aztertu beharko nukela haien diskurtsoak ere zeintzu diren praktikez gain ulertzeko benetan zergatik egiten dituzten hizkuntza ohituak. Mintzolaren baitan, ikertu edo auspotu nahi den beste lerroetako bat itanoarena da, nola ez, adierazkortasunarekin lotuta ezinbesteko tresna bezala ikusten delako. Eta horri begira, ikerketa formatua baino gehiago gure lana izan da diagnostiko bat egitea itanoaren bueltan. Alegia, batetik gure lana izan da itanoa zergatik auspotu, horren nolabaiteko ze arrazoi egon daitezke itanoa bultzatzea nahi izateko, ezta? Eta pixka bat arrazoi horien bila edo aritu gara. Eta horien artean, lau arrazoi edo ikusten dizkiogu nabarmentzekoak. Batetik, itanoa egoera zaurgarrian dagoela eta zerbait egin nahi baldin badugu, orain izan daitekeela momentua proposa zerbait egiteko, batetik hori. Bestetik izan daiteke baita ere, itanoak berak ematen duela nortasun kolektiboarentzako erreminta bat edo ere izan daitekeela. Jabetzen gara, agian ez euskaldun denentzat, baina bere funtzio bat bete dezake ikuspuntu horretatik. Bestalde, ukaezina da itanoa badela baita ere, hizkuntza baliabide bat, gure hizkuntza errepertorio horretan erabiltzeko testuinguru desberdinetara egokitu daiteken beste erraminta bat izan daitekeela, hori ere beste arrazoi bada, eta azkenik, azken urtetan ikusten ari gara itanoa bultzatzeko desira handiena edo agian sortu dela emakumeen aldetik, igual mugimendu feministetatik, bereziki itanoari orokorrean baina bereziki itanoaren baitako emakumeei hitz egiteko noka formari ikusten zaiolako olako potentzialidade bat emakumeak ahalduntzeko tresna izateko. Beraz, horiek dira arrazoirik, ikusten ditugun arrazoi nabarmenenak edo itanoa bultzatu nahi izateko. Itanoa edatzeko bi bide esploratuko ditugu, batez ere. Horietako bat da hezkuntza formala. Eta hor badakigu azken urteotan zenbait ikastetxetan itanoa ikasteko metodoak eta martxan jarri dituztela, eta guk horiek aztertu ditugu, hitz egin dugu arduradunekin, formatzaileekin, euskara teknikariekin, udaleko langileekin eta bar, eta horiek aztertuta gero haiekin hitz egin da, ikusi dugu ze aurrera begira zer eman dezaketen egitasmo horiek. Batetik hezkuntza eta bestetik hedabideak. Itanoa zabaltzeko iruditzen zaigu hedabideak oso tresna aproposa direla, dudarik gabe. Eta orduan, kazetari batzuekin hitz egin dugu, hortik ideia batzuk ateratzeko, aurrera begira nola landu dezakegun gai hau. Eta orduan aurrera begira, nahiko genuke, kazetariekin elkartu, haiekin hitz egin, nolabaiteko formazio, hausnarketa saio batzuk antolatu.
eta ikusi nola txerta daitekeen itanoa edabideetan, bai ahozko edabideetan batez ere, baina agian idatzizkoetan beste neurri batean ere bai. Aurrera begira gure helburuetako bat ere bada mintzola barruan gauden lan hildoen arteko elkarlana. Badakigulako gutako asko norabide berean ez bada antzekoan ari garela lanean, eta ezinbesteko iruditzen zaigu gure arteko elkarlana aurrera begirako lanetan ere.